Fiskalitatea, berdintasuna, justizia eta elkarkidetza sendotzeko tresna izan behar du. Guztiok progresoaren partaide izan gaitezen. Bakoitzak ahal duen neurrian lagundu behar du komunitatea eta behar dituen laguntzak hartu. Horrela, eraikitzen da Euskadi solidario, iraunkor eta lehiakorra guztion artean. Azteko, iruzurraren kontra egin behar dugu ordaindun behar duten guztiek ordain dezaten. Eta horretarako zenbait neurri proposatu ditut. Zure iritzia jakin nahi nuke eta zure proposamenekin parte hartzea eskatzen dizut.